Hiruzpalau urtetan parte hartu duzu Izarrak janzten proiektuan, zinemaldian. Ba, 3 aldiz hartu ez parteia. Zure diseinuak nork eraman ditu? Ba, adibidez, jantzitut 2 presentadora, bat dala Edurne Ormazabal eta beste bat Vanessa Rodríguez. Eta gero bestalde aktore bat Junen Ogeiras. Eta prozesua nola da, esan nahi dut, soineko ja eginda daude, edo jantziko duenak eta egiten duenak adosten dute, konta idazu? Bai, nire kasun adibidez, nik dauzkat soineko batzuk jainda, eta aurkezte ditut proposamen ezberdinak, diseinu ezberdinak, eta gero estilista batzuk aukeratzeu ez, ze soineko jazteuen, ze aktore o ze presentadorai. Bueno, oraindik ez dakigu, aurkeratua izan zaren, aurten Izarren batek zure soinekoak eramango dituen, baina bi aurkeztu dituzu, ez da? Bat da soineko midi bat, dauka gorputza nahiko entaiatua, eta gero da pixkat tipo años 50 bezala. Eta bestea da soineko luze bat, jabai dala igual gehiago gala bat entzako ez. Da zer suposatzen du zuretzat, diseinatzaile bezala, zure diseinuak Donostiako Zinemaleko alfombra gorrian ikusteak? Jo, ni pozpozik nago. Azkenen hori eskaparate bat da baita azten jarraitzeko eta aukera ezin hobea. Zurterik onena. Eskerrik asko. Eta zure diseinuak askotan edo alfombra gorri askotan ikusten ditu. Eskerrik asko.